berrikusiko ditugu esan bezala agertu diren akatsak eta bueno, hasiko gara bigarren ariketan formulak ja menperatzen dituzuela abiadura kalkulatzeko erabiltzen dituzue desplazamendua zati denbora eta askartasuna kalkulatzeko ibilbidearen luzera zati denbora. Eta hori ondo egin duzuela, baina kontuz ibili gauza batekin. Kontuz. Hemen, gure ariketan, datuak, bai, desplazamendua zuek ateratzen dituzue lehenengo ariketan eta ibilbidearen luzera ere bai, baina denbora eman da dago. Eta denbora dira 20, baina kontuz minutuak. Bale, zuetaiko batzuk erabili dituzue hemen denbora 20 sekundu minutu izan beharrean edo kalkulatu dituzue goian ez dakite 1600 metro zati 20 minutu. Metro eta minutu eta ateratzen da abiadura bat metro minututan eta hori ez dugu nahi. Nazioarteko sisteman eta esan bezala ariketa guztietan metro beti sekunduekin doa. Kilometro orduko eta metro segundo. Orduan, minutu hau aldatu behar dugu, eraldatu behar dugu eta segundura pasatu behar dugu. Hirugarren ariketan zen vuelo transozeaniko, hegazkin hori buruz. Eta, eman da zegoen abiadura eta ibilbidearen luzera. Eta guk bakarrik kalkulatu behar genuen denbora. Denbora, gure formularen arabera, da distantzia zati abiadura. Eta hori ondo egin duzue. Distantzia 10.500 kilometro eta abiadura zen 785 kilometro orduko. Eta emaitza 13,28, 13,4, berdin da, segun eta zuek nola zenbat dezimala ateratzen dituzuen. Bat bakarrik, hori da 13,4. Baina hori berdin da. Onaino ondo egin duzue, baina kontuz, ze unitate daukau ordu, ez da? Orduan, emaitza da 13,37 ordu. Eta zuetaiko batzuk, asko, este es el error estrella, zuetaiko pilo bat egiten duzu, 13 ordu eta 37 minutu. Error. Horrela ezin da. Irakurri behar dugu ondo. 13 ordu eta 0,37 ordu. 13 horas, 13,37 horas. Zer da hori? Hori da 13 ordu, ordu bete, 13 ordu, eta 0,37 ordu. Zenbat sekundu da ordu bete bat? Ordu bete bat dira 60, parkatu sekundu ez, minutu. 60 minutu. Ordu bete bat. 0,5 ordu dira 30 minutu. Zenbat minutu dira 37 ordu. Ez dakit zenbat minutu, baina ez 37 minutu. Regla de 3 batekin atera dezakezuela, edo horrela
0,37 ordu, bider, 60 minutu, ordu bete. Vale? Eta hori, ja, hartu kalkulagailua, eta 0,37 bider 60 dira 22. Vale? 22,2 minutu. Beraz, gure emaitza da 13 ordu, bai, hemen jarriko dut, 13 ordu eta 22 minutu. Vale? Kontuz ibili. 0,37 hau ez dira 37 minutu zuzen. Kontuz ibili. Vale, eta azkena. Horren ariketaren antzeko bat egin genuen oporrak baino lehen maila 2 horrian laugarren ariketan oso antzekoa da. Dinosauro izan beharrean dordoka bat zen. Gainera, bideo bat egin nuen saltzeko nolakoa zen eta dana. Orduan, ikusita badaukazue bideoa eta nik uste dut ondo ulergarria dela eta ulertuko duzue primeran. Baina, bueno, dena den, hau antzekoa zen. Eta ulertu behar da, lehenengo eta behin datuek zer esaten digute, bai? Interpretatu behar ditugu datuak. Orduan, lehenengo eta behin, zer egiten du dinosauro hori? Dinosauro horrek hasten da hasierako posizioa, bai, denbora 0 sekundu, 10, hemen, hasierako posizioan non dago kokatuta zein da bere posizioa, 10 metro. Hemen dago kokatuta, 10 metrotan. Vale? Eta, sekundu bat pasa ondoren, hemen dago 15. 2 segundu pasa ondoren, hemen dago 20 metrotan. 3 segundu pasa ondoren, 25 metrotan dago kokatuta. Vale, orduan, horrelako desplazamendua, horrelako ibilbidea dauka. 10 metrotik, 25 metroraino, tarte honetan, 0,3 segundutan. Orduan, eskumarantz mugitzen da, eta zenbat metro? 5, 10, 15 metro. 15 metro lehenengo tartean. Zer gertatzen da gero? 3 segundutan hemen dago kokatuta 25 metroan, posizio horretan. Eta segundu bat pasa ondoren, 4 sekunduan, ere bai hor agertzen da 25 metrotan. Orduan ez da mugitzen, bai, 3 eta 4 sekundu, tarte horretan ez da mugitzen 25 metroko posizioan dago kokatuta. Ez da mugitzen. Eta gero, dinosauro hori mugitzen da eskerrerantz, bai, eta non dago, 4 sekundutan dago 25 metrotan kokatuta, gero, 5 segundutan 15 metrotan hemen dago kokatuta, orduan itzultzen du, eta horrela, eta 6 segundutan hemen dago kokatuta, 5 metrotan, hemen, vale? Eta azken posizioa 7 segundutan hemen aurkitzen dugu dinosauroa. Vale? Orduan, amaierako posizioa hemen dago kokatuta. Orduan, ibilbidea horrelakoa da. Eskumarantz, geldi, sekundu bat, eta gero eskerrerantz. 5 metroko, minus 5 metroko posizioraino. Bale, hori zen, ulertu behar duguna. Bale, grafika bat marrasteko, kontu zibili, zuetaiko batzuk txarto egin duzuela, alrebez egin dituzuela ardatzak. Beti, eta berri horretikatzen dut, beti denbora hemen kokatzen dugu. Horizontal ardatzean, isa ardatzean, eta posizioa hemen kokatuta dago beti. Orduan, gutxi gora bera,
10 metrotik hasita, 25 metroraino, gero geldi eta gero berriro -5 metroraino. Horrela, antzeko parezido izango da, aterako da grafika. Bale, ze atala, hurrengo atala, ze eskatzen digu atalak. Kalkulatu desplazamendua. Zer da desplazamendua? Desplazamendua da, oso erraza, desplazamendua da posizioaren aldaketa. Eta nola kalkulatzen dugu? Hasierako posiziotik amaierako posizioraino. Eta kalkulatzen da beti horrela. Amaierako posizioa, ken hasierako posizioa. Beti. Tarte hori kalkulatzeko horrela da. Eta zein da amaierako posizioa? -5. Ez izan beldur, -5. Dinot keinuagatik. -5 minus hasierako posizioa. Hasierako posizioa dira 10 metro. Beraz, desplazamendua da -15 metrokoa. Hoi da desplazamendua. Eta ibilbidearen luzera, distantzia, ibilbidearen luzera, zenbat metro inditu gure dinosauroak, lehenengo mugimenduan 10 metrotik 25 metroraino, lehenengo tartean 15 metro mugitzen da, gehi, bigarren tartean gogoratu geldi zegoen, 0 metro, eta gero eskerrerantz zenbat metro. Hemendik onaino, 25, 20, 15, hemendik onaino, 25, gehi, 30 metro. Beraz, ibilbidearen luzera dira 55 metro. Horrela. Distantzia osoko ibilbidea hemendik ona eta hemendik ona. 15 metro gehi 30 metro. Eta hemen zegoen kosa, hemendik aurrera bakarrik abiadura, desplazamendua zati denbora eta askartasuna ibilbidearen luzera zati denbora. Denbora 7 segundu, eta desplazamendua -15 metro, eta ibilbidearen luzera 55 metro. Ja hartu kalkulagailua, baina niri interesatzen zait, adi egon abiadura negatiboa, ibilbidearen osoko abiadura negatiboa izango da, eta horrela, vektor bat delako interesatzen zaigu, beti adierazten dugu abiaduran, keinua, zer esaten du keinuak, norantzkoa, eskumarantz edo eskerrerantz, nondik hasita edo zenolako puntutik ikusita, erreferentzia sistematik gure 0 puntua, gure hasierako posiziotik ikusita, eta lehenengo momentuan abiadura izango da positiboa, bigarren momentuan negatiboa, baina orokorrean ibilbidearen osoko abiadura negatiboa ateratzen da. Azkenik hartu kalkulagailua eta horrelako emaitzak ateratzen zaizkigu. Abiadura -2,14 metro sekundu eta askartasuna 6,4 metro sekundu. Eta hori zen dena. Eskerrik asko.